Kaixo, gu DBH Bateko ikaslea gara eta hau da gure proiektua. Gure proiektua Hamabi aparkalekuko garaje bat da. 3 pisokoa igogailu batekin eta 2 kilo mantentzen dituena. Erabili dugu materiala hau da: kartoia, kartoimea, burdina, papera, haria, margoa eta kola. Proiektu hau zen gure anaiak jostailuzko kotxea jasotzeko eta ascensorian panpinak igotzeko. Ascensoria apartin dugu, hola, anaia emailun tokian jartzeko. Eta ikusten duten bezala, ascensorian badal. Hemen jarri jogu ate bat, bere kotxea bakarra sartzeko eta ez sartzeko ezagutzen etun kotxeikan. Bueno, eta eskerrik asko entzuteagatik eta aurren arte.